Arrosadeako kultur koordinadorak lokal bat eskatu zuen udalaren menpe dagoen zentro komunitario intervenzio sozial honetan eta bapatean pasaden oraindik hilabete batzuetara konturatu ginen ez udalak bapatean ezer esan gabe giltzaren zerraia aldatu egin zigula. Gure material guztia bertan sekuestratuta utziz eta erabilgarritasun gabe utziz. Azalpenak eskatu genituenean egun batzuetara egingo zen bilera batera deitu eta bertan azalduko zigutela esan ziguten. Bira hortan dirudienez hitz egiten zuten zentro honetan eman diren hainbat orduz kanpoko erabilerataz eta bar gurekin zerikusirik ez dutenak ze guk espazio hau erabiltzen dugun bakarrerako bada gure materiala gorde eta noizbehinka bertan bilerak egiteko. Erabilera orduz kanpoko erabilera horiek justifikazio gisa erabiliz bertako zerrai aldatu ziguten nolabait sarrera sistema berri bat jarri behar zutelako indarrean eta bar ez. Gauza da, denbora pasa dela ordutik ona, guk hainbatetan eskatu behar izan dugu toki hau irekitzea gure materiala erabilia izateko, azken finean. Itzain bide bat bilatu nahian, eskatu genuen, pues behingoz, lokal hau, lokal honen erabilgarritasunaren inguruko aldaketa bat behar zela, guk azken finean gure materiala bertan daukagulako eta erabili behar dugulako hemen egiten dugun aktivitate guztiak aurrera eraman izateko, ez? Eta haien erantzuna azken finean izan da hemen gorde daiteken material bakarra zentroak duen aktivitatean bertan erabili beharko den materiala izan behar dela besterik ez eta gainerako material guztia hemendik kanpo joan behar dela. Orduan azken finean egin dutena izan da hemendik kanporatu. Auzo lan bat konbukatu behar izan dugu gaur, bertan daukagu material guztia hemendik atera eta auzokide batek eskuzabaltasunagatik eman digun beste toki batera eramateko. Azkenean hemen egiten diren aktivitate kultural gehienak Arrosadiako kultur koordinadorak egiten ditu. Adibidez, pues inauteriak, olentzeroak edo jaiak, ez? Eta nola udalak bapatean kolektibo hori tokirik gabe uzten duen bere materiala gordetzeko, ja ez gaude hitz egiten udalak sustatu beharko luten kolektibo bat dela, baizik eta eskatzen dugun bakarra bada gainera gure materiala bertan gordetzea eta ezin dugu ulertu nola beste oztopo bat jartzen duen bidean lagundu beharrean. Gainera badakigu ez dela kolektibo hau edo auzo hau ez dela erabiltzen ari duten estrategia honek kaldetu duen bakarra, baizik eta beste asko egongo direla eta bueno, nik uste Iruñerria mailan badela garaia, ez? Nolabaiteko erantzu bat emateko horrelako egoera baten aurrean.